simpático! Simpático! Ipini gaixe! Hora Ignatio, zu... Bota, bai. Hemen kalean bizi zara, hemen 7 kaleetan. Kale, bai, zatikaletan. Eta egunero pasatzen da Jon eskolara bidean. Zure horretik pasatzen da. Bide horretik, Baina ez dizu segula kasorik egiten bere makinitarekin judentarako jolazten. Zer makinita? Ben jolasoetako bideojogo txiki dira. Wifi, Nintendo, ez da horregunin. le jartzen du, prohibido fumar, hori jartzen du, wifi. Hor pasatzen da egunero eta zu ja... Pasaden horietako batean altxatu eta geratu egin duzu. Geratu. Hoi da. Zertako. Makinitza egiteko ez daudelako ados pera hola ibiltzea kalean. Jalo. Hori. Ni aztiko da, Vale. Zekau, nik ez ditzen da, Stop! Oi, Bilbao! Bilboko jarregia direira laune beti! Bilbao, bakalau! Eta horrek geldi nagola, egunero pasatzen da! Tipo luze bat! Eta makina txiki bat! Eta nik bat batean, nire buruari izaten zein dau, handi, eta makina txiki, eta, alea, jazta ez! Zer zara zu Bilboko jangoikoa da, hori da preguntie. Oda, jangoikoa, que controla todo con la maquinita. Jangoikoa! Altura, Everest! Ez naiz jainkoa ni ume bat naiz, ta goizero lasterketa egiten denik kale hauetatik nola dudan azterketa. Eta kasurik ez dut egiten, alaxe da ze puñeta. Mario Broseko bitxo gaiztoen itxura daukazu eta Mario Broseko bitxo gaiztoen itxura daukazu eta Jangoikue perzeruga zein da berla topo dino berak. Umia, a ber, gauzak dizen bodu. Nina kaleko persona humildoaz eta normalin agur ezatzen jentia eta hori gai, txampon batzu botatzen ez dienin, saludu asko zaundixea hui izaten da, ezak? Baina gero, azuke ez duzu txamponik egiko eta gaina zure gauzetarako gaztau behar duzu, baina gero, ordea, txakurre modun behaz gara ibiliko, zartu eta urten da paseago eta ez erragurrik eta egin barik, orduan, guau, edo bintzaz, zeuzer rezan, bale, zeotia, Everest, eta hori el ojo, Everest, bale, egia da bai ez dut esaten, ez guau eta ez ja. Xili bazter batetik hor pasatzen da Jon Maia. 8 pausorak geratu oin naiz, muga horten esaten dut ja. Justu hortikan hartzen bai dizut ahoko ardo usaia. Justu hortikan hartzen bai dizut ahoko ardo usaia. Ezabize Kordobako jazmin uzaiak hartuko eta Bilbon bizizara, Bilbon zemeizu ardabuzen rojo ezagit. Gero, nik legi etorri baino asko zarina kanpura urten eban fumeta, hori da egitea, Eso tiene punto intelectual. Claro, nire aromak
nik ez dutxuaz, orduan beste lege barri bat edo ipinibiko da, aromen kontuen. Zezupe, antziene, daloi ez duen izerdi usain ere, ez da izaten makala, baina nik ez dut ezaten, txabalin? Ni xili goten az, ez du atigrek ez duela zendan, txabal! Beti izerdi batzen da, hemen ontxigu lagurtzen da, eta izerdi batzen hortik eta horra antza goten da, eta ardago ez dugu, ba. Ardago beti zen da guztonek gutza, A ver, ba, bota, venga, txapillon, eberez, Ni umetxo bat naizen ezkero, enaiz inoiz gerturatzen. Ez zait inporta zu egotea zikina eta erretzen. Gauden bezala ez gaude gaizki, hortan mantendu gaitezen. Nik ez dut ezer esaten eta zuk ez didazu eskatzen. Nik ez dut ezer esaten eta zuk ez didazu eskatzen. Ezelan, hemendik aurrera, egingo una zuk niri gauzak eskatu eta nik zuri gauzak esango dutudaz. Bale, ale, txapillo, ondo zegi! Baina etorrikoan laguna oso urtetik dator, Dominitxinetik, Manes Dominitxine du izena, kantautoria, iparraldeko kantautorea handia. Bera da letra eta kantu gehien egin dituen persona. Ez dituz ezagutzen denak txarra direlako, egin ditu. Herri urratxen urtero aurkeztu bere kanta, ez dute sekula onartu noski. Korrikarako ere aurkeztu du kanta, bideoklipatu delakoak, baina ez da onartua izan. Bilaldia, denak, euskaltelea gure ditzun, da egon ez dara. Eta onuntzat hortzeko dela bakit, eta Manes pres bali mazaude etorri. Irratian entzu dugu, Biarritzeko ordenilekuan trafiko pixka bat zegoela. Manes! Untxasiste! Beraz, niniz Manes Dominitxine buhamia, niniz Manes Dominitxine kantautoria. Istiripua, elaki izan da, Xua bazen, Xua! Agapostea beren di polizi, zer da, eta Xua, potretan berua! Untxa da, Jon Maja, untxasila! Bueno, kantautorea zarela badakigu. Xerua, bai, Ez duzu hortikan bizi modurik ateratzen. No. Eta... Bizi lekua ez da. Ez da bizi modua. Eta bizi poza bai. Kontua da, karo, bizi ere bizi garrakazula eta beste lanen bat lortu duzu, baduzu. Bizioa. Ez, lana. Eta zara iparraldeko bisita gidatuak egiten dituen gia. Untxada, Eta etortzen dira jende eskolako ume mordo bat. Eta jendeare, bisita gidatuak egite iparraldetik. Eta Jon etorri da bere kuadrilla handiarekin iparraldeko bisita gidatuak egitera. Zori jarrakitzea. Zortzi orduko bidea amendu zuen, ja ordu erdia pasada eta ja Jon azken dago zure bisitaren abia puntuaz mintzat, hasieraz. Astapenaz. Zazpi ordu geratzen zaizu da horretik, baina ez dakizu Jon aguantatuko duen, edo Jon zu aguantatuko den zaizu. Untxada, lasai, emeki ningina. Beraz, fite ganik, gitarra, gitarra beti baita iparraldea eta kaluntua.